Debako udalak eta hainbat eragilek elkarlanean apirilerako liburu egunaren testuinguruan hainbat ekimen antolatu ditugu. Oraindik ezin ditugu ekimenak modu jendetsuan antolatu. Baina uste dugu alde batetik kultur sorkuntzaren aldeko apostua egin behar dugula eta bestetik herritarrentzat ekimen kulturalak antolatu behar ditugula. Herriari bizitasuna eman ez horrela. Nabarmendu nahi dut, elkarlan honi esker izaera ezberdineko ekimenak antolatzeko aukera izango dugula. Horien artean, Debako udalak eta elkar argitaletxeak antolatutako Tene Mujika bekari esker idatzitako 2 liburu aurkeztuko dira, eta baita ere Iparragirre saria jaso zuen herriko idazle baten liburua ere egun hauetan aurkeztuko da. Luzaro ikastetxean 5 urtetik 12 urte bitarteko ikasleek parte hartu dute. Txikienek ipuinak entzun eta marrazkiak egin dituzte, eta besteek ilustrazio batetik ipuina sortu edo gai libre batetik ipuina sortu. Ikasleek txikitatik entzun, irakurri eta idazten dituzte ipuinak, orduan hau guretzako motivazio bat da lan hori egiteko, eskolan ikasten dugun hori aurrera eramateko. Eta beste lehiaketa batzutan parte hartu izan dugu orain arte, eta garrantzitsua iruditzen zaigu Debako herrian ere horrelako aukera izatea. Bueno, gu Debako kontalarixok Luzarok antolatu duen literatur lehiaketan hartuko dugu parte egitarau honetan, aurre zuzendutako egitarauari begira. Badakizue urtean zehar beti egiten dugula apostu literaturaren alde eta aurrentzako liburuen alde. Kultur elkartean hasi ginen duela 8 urte ospatzen liburuaren eguna. Aurten bi ekintza daukagu. Bideokolas bat eta horretarako bidali behar duzue bideo bat laburra, poesia de testo propioa edo beste autoregatik email bidez ostolazadeba@gmail.com. 18an baino lehen. Apirilean 23 zabalduka da YouTube bidez. Bestetik dakagu irakurketa. Hori egingo dugu Kultur elkarteko liburutegian. 23an arratsaldeko 7:00. Irakurriko dugu poesia edo testo propioa edo beste autorekua. Animatu parte hartzea. Ostolaza Udal liburutegiak liburuaren egunaren testuinguruan egin nahi duen ekarpena irakurketa kluba da. Horretarako 2 saio antolatu ditugu apirilean. Lehenengoa Mujer de verso en pecho apirilaren 14an eta bigarrena Dendaustekoak apirilaren 28an.